Urretik begiratu ezkero, etzan ikusten sarerik, baina gure harimen arerio baltz okerrak ikusgatz da eskutuko sare sendoren bat eteukan otuten jakon arranondoko abade nagusiari. Baderitxat neuribe, inun izatekotan, antxe egongo zan gaizkin plagiaren sarea. Mainasi eta Josepa sareaz kanpotik horra ta ona ibilten asperturik egozanean, jo eban Ave Mariatakoak eta guren eskatilok, Ama Mariari arren eginaz, hasi eben etxerako bidea. Enparantzan gelditu zirenak ezeben arrenik egin, lehenagoko euskaldunak egin eroien antzera. Alkarri agur esan baino lehenago, urtengo dozu gero zuak ikustera, itandu eutzan Josepak lagunari. Ez nik esan eban Mainasik. Gurean, badakizu, ez tabiena izaten gabetan etxetik urtetea. Ta gainera, nahikoa zutagar daukat neuk barruan. Ilun, sotil da atxekabez betea sartu zan etxean Mainasi. Zehaitik, berak be ezeukean esango erraz zehaitik. Aurreragoko gabean amesetan joan zan ohera. Bigaramonean jai handi alaigarria zalata. Auta hori ta bestea ikusiko zitualata. Nunbaitetik postasun handiren batzuk euki eikezalata. Zer, nundik eta zelan, gauza garbirik etxakon gogoratu. Baina zana zalangoa, harimako asete honen bat izango zan, bere ustez. Bihotzaren betekada gozoa. Ta jai egun guztia igaro, ta gero bihotza gozean eroian etxera. Inoiz baizen goze handiagoan. Asko guran urten da utzean bihurtu. Nori etxako olango gauzaren bat gertau bere bizian.